Namaste, nire barreneko argiak zure barreneko argia agurtzen du. Naiara Mandalunit deitzen naz, eta ongi etorrik jogako saio berri honetara. Eskerrik asko. Landu ditugu eguzkiaren agurra eta ilargiaren agurra. Gogoratu jogan, asanak, posizio fisikoak, pranayamak edo arnasketa, meditazioa eta atentzioa edo arretaren lanketa lantzen dugu, erlajazioa baita ere, eta mantrak, abestiak, bhakti yogaren bitartez. Gaur, gudariak landuko ditugu. Nik jadanik ez dut gudari hitza erabiltzen, kesaleak nahiago daukat. Zuk nahi duzun erara deitu diezaiokezu. Sanskritoz Virabhadrasana esaten diogu. Gaurko klase honetan saiatuko gara posizio guztiei potentzia ematen, indarra ematen. Prest? Bagoaz, lehenengo gudaritik hasiko gara. Eskuak bularrean gogoratu, gorputzean lusatu, sustraitu eta zabaldu daitekeen edozer gorputzeko atal, lusatu, sustraitu eta zabaldu egiten dugu. Arnasa sakon hartuz, eskumako belauna igotzen dugu, horretarako oinari ere indarra ematen diogu. Eta atzera pausua, ez oso zabala, eskerreko belauna, eskerreko orkatila gainean eta aldakak biak aurrerantza adi. Bagoaz gora, hau izango litzateke Virabhadrasana bat, lehenengo gudaria. Bularra irekita, indarra emonez, 3 arnasketa berton. Saiatu arnasa botatzerakoan silborra bizkarrezurreruntzek arten. Mugimenduan egingo dugu, hemen arnasa hartu eta botatzerakoan gora. Azkena. Eta mugimenduan zabaldu luze, Virabhadrasana eta berdin, lusatu. Eta geratu eta berriro, gora gatoz. Lehenengo gudaria. Bilatuko dugu, bigarren gudaria edo Virabhadrasana 2. Zabaldu. Aldakak aurrerantza begiratzen dute kasu honetan, belauna orkatila gainean dago eta besoak luze. Bigarren gudaria. Eta mugimenduan egingo dugu baita ere. Berantzagoaz. Lusatu belauna orkatiletik aurrerantza doa eta bota. Eta geratu. Badago beste gudari bat aireetara esaten zaiona, haizezko gudaria. Berton, arnasa hartu eta atzera etorri. 3 arnasketa hemen. Eta mugimenduan egingo dugu. Bagoaz aurrerantza, belauna orkatiletik pasatu daiteke, arnasa hartuz eta bota. Hartu. Eta bota. Eta azkena hartu. Eta berton, bigarren gudarira bueltatzen naiz. Eta badago bestelako mugimendu bat, luzatzen goazena, gezia bezala, eta hemen arnasa hartu, eta bota, eta mugimenduan egingo dugu, bigarren gudaria bilatuz. Arnasa hartuz. Eta bota. Arnasa hartu, eta bota. Gudaria bezala hor. Bakezalea, eta bota. Eta hemendik lusatu eta atzera gatoz.
badago hirugarren bakezale bat, batzutan gudaria ateratzen zait, beti gudari izan delako, baina oraindik aurrera izena aldatu nahi diot, bale? Orduan, hirugarren bakezalea. Prestatu aurrean daukasun oinori, indarra emon atzean dekosunari eta hemendik. Hiru arnasketa sakon. Atzean utzi hanka hori eta batzuentzako hau laugarren gudaria izango litzateke baita ere. Laugarren bakezalea ero birabadrasana lau. Hartu arnasa eta saiatu gaitezen gora etorten. Hemen ere geratu gintezke. Eta hemendik arnasa hartu, jarri belauna eta bota mugimenduan. Eta horrerantza, hartu eta bota. Hiru, hartu eta bota. Satoz, apurka esertzera, arreta gorputzera ekartzera, eta gogoratu lau bakezale dauzkagula, eta horrela marraztu egizu zure aurrean karratu bat. Lau aldetako kubo hori. Arnasa hartuko dugu, gorantza etorriko bagina bezala, karratuko alde batetatik, nik zenbatuko dut, denbora berdina egongo gara arnasa barruan gordeta, bota denbora berdinean, eta arnas gabe mantendu barrenean. Nabaritu orain gorputza nola dabilela arnasketa egiten. Hartu arnasa eta bota. Haua lasai, begiak lasai, eta bagoaz gorantza. Hartu, bat, bi, hiru, mantendu, bat, bi, hiru, bota, bat, bi, hiru, mantendu, bat, bi, hiru, hartu, bat, bi, hiru, mantendu, bat, bi, hiru, bota, bat, bi, hiru, mantendu, bat, bi, hiru, laurekin noa, bat hartu, bi, hiru, eta lau, mantendu, bat, bi, hiru, eta lau, bota, bat, bi, hiru, eta lau, mantendu, bat, bi, hiru, eta lau, berriro, bat, bi, hiru, lau, mantendu, bat, bi, hiru, lau, bota, bat, bi, hiru, lau, mantendu, bat, bi, hiru, lau, azkena bost, bat, bi, hiru, lau, eta bost, mantendu, bat, bi, hiru, lau, eta bost, bota, bat, bi, hiru, lau, bost, mantendu, bat, bi, hiru, lau, eta bost, eta utzi hor gorputzak arnas hartzen, zuk ezer egin gabe, eta gorputzari indarra ematen jarraituko dugu, horretarako itsasontzia edo nabasana bilatuko dugu. Hor koksis eta iskio eta sakro ezurren artean, bilatu hor eroso sentitzen zaren espazio hori. Lehenengo eta behin, 80 gradu bilatu ditzakegu, besoak ere luze eta horri indarra emon, luzatu 10,
9, 8, mantendu ez 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, bale, lurrean jarriko doguz oinak eta bilatuko dugu zetu banda zarbangazana edo zubia. Eta zubitik gora arte joango gara kandela edo zarbangazana deitzen diogunari. Beraz, oinak lurrean jarrita, saiatu zaitez pubis ezurra zure bururantza ekarten, hau egin beharrean hau egitera, eta bagoaz apurka-apurka belaunak aldenduz gorputza gora. Goian arnasa hartu, eta zatoz apurka-apurka berantza. Berriro ere, dinamikoan mugitzen gora, eta bera. Hurrengoan, goian gaudenean, hartu arnasa, bilatu zutabeak gorputza azpian. Eta hor, 3 arnasketa. Nahi baduzu saiatu zaitezke olako posizioran bat bilatzen. Eta gorputza jeisten utziko dugu kandela prestatzeko. Luzatu, belaunak tolestu. Ia, lortzen badota. Dena, apurtu barik. Eta hemendik, apurka-apurka bagatoz. Gorantza. Hiru arnasketa. Eta tolestu alba doguz, belaunak bekokira, salgurdia. Eta berriro emetik, nahi duenak, zubia berrera ikidezake. Berantza gatozelarik. Hemendik, apur bat erlajatu bizkarra, ezertzera gatoz. Berriro ere, begiak izita geratuko gara. Eta potentzia indarra hau ez da bakarrik gorputzetik lortu behar. Indarra ere ezagutzapenetatik lortu beharko gendun. Erderaz esaten den conocimiento. Horretarako badago budismoan jainkosa bat, prasna paramita deitzen dana, badeko bere abestia, eta gaur gonbidatuko zaituztet mantra hau nirekin abestera. Ez dauka mudrarik, ez dauka eskuetako keinurik, oso devozionala dalako, eta bi eratara abestu dezakegu. Adibidez, errezu bezala, margosten dugu jainkosa hori gure aurrean, zuretzako ezagutzapenaren perfekzioa zein dan, berton zure aurrean margoz dezakezu. Agian natura, zientzia, matematika, lenguaia, euskera, inglesa, bizitza, gurasoak, lagunak, anai-arrebak dira zuretzako ezagutzapena, bizitzako ezagutzapena, animaliak, autoak. Eta hor guk errezua egiten diogu, eskerrak emanez, honakoa. Taiata om gate gate para sam gate bodi soha taiata om gate gate para sam gate bodi soha taiata om gate gate para sam gate bodi soha taiata om gate gate para sam gate bodi soha. Abestuta egingo dut. Om gate gate para gate, om gate gate, para san gate, para san gate, para
para sangate, Bodhisoham, Bodhisoham. Errezuan nireki batera azkena hartu arnasa. Om tayata gate para sam gate bodhisoha. Eskerrik asko ondo ibili bakean izan. Om Santi.